Bikote, kontatu, talde gazte-gaztiak azue, eta egantxe hortze zaudete. Bueno, ez hau txeko behaieko beto, lehen da bizikusiko duna bideoklipa. Ikusi lan txugun nahi tegu. Gaua luzatzen hasi da, tan beri zure bila, adikzio bukazina, beharra edo naia, berdin du berandu da, ateako duzu berriz, badakit... Bueno, bikote, pop goxu egiten dezuen ez da? Rock, pop, nola ditzizke, gaurko musikerua ikosta, ez zaizue gustatzen etiketa gartzia, ez da? Ja, ez dakit, bueno, nek izango neke pop. Popa, ez da? Ez da, rock be, ez da... Vale. Ez da egin rock izatera, esango neke behintzat. Eta nola? Lasaitxua. Lasaitxua, goxatzeko mogua, ez da? Danetik, Danetik. Zenbat kantain dituzue, lehendabiziko diska argitaratu ezue, bueno, aurrena kantu honekin jungo gara, ze esaten du kantu honek, zertaz itzitzeu? Ba, kantu hau hautxura azkena hartara duna dela, da apur bat, a ver, se la explica joten, apur bat, quiero y no quiero arteko zehose ez, gure zunean zehose, ba, kasu honetan nahi bez da, apur bat, pues, edo zein, kasu honetan bikote... Harreman batera eroan du. Bai, harreman gura eroan du, baina, bueno, dozein harreman montatan, ba, gure zunean hortik urten, baina ez dakitzu esan dozela, eta ezin zara urten, eta hola. Eta guztetan ni pasazak eula holako zerbete, ez? Bai. Atea nahi bai, baina ez dakik nola, eta ez dakik zeta, bueno. Oida. Bueno, eta zenbat abesti atea dituzu lehendabiziko diskan? Ba, lehenengoan, Zazpizian, oida. Vale. Eta gero, ba, hori bestela daku hau, azkenengo hau batara duna, eta horren aurretik, ba, adiez, bainatiko gaztetxeko proiektu baterako ingiako kantua eta listo. Osa, behatzi, ongoia Spotify eta listo. Vale, bueno, nahi kondo, behatzi. Eta taldia, nola hasi izan? Nola tan hasi zinaten? Zenbat denboa ja martxan zaudetela? Ba, ize, bueno, a ver, eske hori zeueko eta alda sekultau. Hasi zian nahi da ira pia izpak. Hasi ginen nahiz piatan ni hori COVID gara izan, eta ezer, baziran etxian bersinuak inta, eta gero hortik bazi ginen sare sozialetara eta egoten bideoak, poliki bersinuak hasieran, gero ja kalea urten ginen, eta hor poliki, hasi ginen batzen, talde formatu hortan, eta hortik aurrea. Ze bertsiokin hasi zinaten, nola izan zian lehen dabeziko urratzak? Ba, bueno, bastante. Guain esan nahi ere eskast. Ba, burratzakit ja, ikustu bideo horrik, eta zatu eta jema. Txiki. Mandu indako, izatea, honeako eta txarrako. Ez bat, ez be hori, euskeraz, inglesez, gitarriakin apurrat, dakigun lau akordiak goten, eta listo. Eta hasi zinaten, kalera ateatzen, kantu horieko bertsioak jotzea. Bai. Aizpak, bi aizpak, guendik taldia osatuko bezion. Asiera baten hasi zian, bi aizpak. Bai. Gero gisa da, laguntza eskeian ni eta beste Julen sartu ginela taldian. Eta lauron artian segiduen akustikoa joten gehixen bat gaztetxe desberdinetan. Eta, bueno, horria ideia geukan talde bat odisko bat etarateko, eta hor, ez zoian aurrera, bai, ez. Eta, bueno, emongo den pasua, eta... Zema lagun bildu zinaten, zema esate, sei esate ez bana iznazten moen, ez da? Bai, taldean hori. Bi gitarra, ze instrumentu, ze gehiago topatuko dugu bertan? Ba, bi gitarra, bajua, bateixa eta bi hauts. Gero esan biharra hau justo, gure lan taldia be oso gertuko dala. Osa, sei gara, pili mate, musikarixak eta horri ikusten dianak, baina gisa esan bai soinu teknikarixa, argazkilarisa, eta gure inguruan dagoen jente dana, da oinatiko jentia, gurekin txikitatik egondan jentia, eta orduan, bueno, esan eke lantaldean oinatiko dala, oza, 10 bat pertsona gauze zukenan barruan, eta danok, beste lagoia zeite du, bat tekniko soinu teknikariak, argazkilarisa, beste detortzen da. Makilladoriak, kontzertutara laguntzen. Makilladoriak mikran ez. Bai, ondo, eta, pentsatzen dut, ja bertsioak eta alde bate utzi dituzue, ja zuen kantak bakarrik jotzen dituzue kontzertutan, edo bertsioen bate bai sartzen duzue? Sartzen du baten bat, ustean isaku sartzia, ondiok, gure esentzia hori dalako hortigatu zelako apur bat. Ados. Nola zeak hori? Nagoela geldi, tomatiaz eskuak. Beitu, hemen, puntilla txikilla amendikan hartu, eta hemen ite jotena da, beitu, marrak hola iten diot, eta ja, mami hauek ateite eskilot, bale? Eta hola gio bakarrikan gelditze geha, mami aragillakin. Eta hori zetxeko, oso peuta? Peuta, bueno, oso zeken duot, baina... Hau ondo kentzeko, marra guztien aurretik atzea bildurri gabe, eta harrapatzen jun, da tiatzen jun. Baina, gorra da, hola. Vale. A ver, gorra da, peututa da pixa, no? Bai. Ezetasunan jarriko jo, esan deten bezala?
Zetasun pixka jarriko jo. Hozta, egokien izaten, baina, bueno, gero lehor titia eta listo, Ordu nitean da, pixka zetasuna eman, eta, ja, ez da inerrez puskatzen. Errexago ateatzea. Guan utzi beharke zentzaion pixkator, ezetasuna ondo sartzen, porque guen digan lehorra ongoa. Ordu, nago hemen utziko dugu horrela xe, eta zu bitartean hemen digan, hiru garatzu jaleateako dituzu, bale? Bale, perfecto. Venga, eta nik hemen arrak gotako eta zuk hemen guain mamillak eta historia organikoa gota bera, eta hau lauki txiki-txikitan ingozu, bale? Bale. Venga, oso ondo. Beitu, hemengo puxeta hauek, oiek ez bota. Honek ez. Hauek beitu, nik guztaz eskitak, gaina hartu gure bai. Politak alditzen dira. Bai, hori bai. Bale, politak eta gaina goxuak izaten dira. Barrazu isa zurituta? Gero alio liteko bihar ditugu hiru hoiek, bueno, bi erabiliko ditugu, osea, que bai, zuritu eta listo. Vale. Gero berrindu ingo ditugu, osea, que ez ditugu txikitu biharrikan. Vale, perfecto. Hemen inbiarretena da, hemen, hau, vuelta eta vuelta, eta gaza eta piperra ziotela bota, guaitxe botako jo. Ona. Bueno, eta orduan ze, udaberria topea da torre, ezta? Bai, hori oinon gara apur bat geldi, lanian, ez? Ze, azkenean getozen hori, disko bat atara geben, eta kontzertuak emunta, baina azkenean ez dako zuen poria bez, igual, gehatu eta gauza deixa horieko. Orduan, hori, gehatu ginen apur bat, eta hoin, poliki ja bueltan, martxan berriz, martxiartzen. Bueno, eta beste kantuetan, ze topatuko dugu? Ze, zuen bizipenak edo zer da zehazki topatuko dugu nago bertan? Zein da hor abestiak, artifizia abestiak iteituna? Aizpiatan, bi abestiak, ez? Nik uste gehixen bat... Letretan gehixen bat edo bixo. Letra gehixen ez du, eta nik uste dela apurat situazionez, imagina izuak, oza, ezpia benetan, bueno, igual hola bate materi pasabixakona, baina ez du, normalen ez dia barne bizipenako, oza, bakoitzan bizipenako, baldin badia behintzat ez du, ez eten asko. Ez du nagoen danak argitu, ez da? Oia, igual jarri gako zehose, oia, eta ez, lagunanak, ez da, lagunanak. Oia, beti, ezagunanak. Eta ez, diakantu, apurot popero, zentzu hortan, lasaitxuak, baten batola animautsua, diadanak, generalia, baina hori, beste barik, lasaixa euskeraz. Bai. Danak euskeraz abeste dituzue, bertsioak ebai? Ez, bertsioak. Bertsioetan, bueno, pillo bat, hasierara fan dabe, hasieran inglesezko bertsio asko egiten egin, beraz, ondiokan inglesa zuzenekoan, bai, eusten du ingles pillo bat eukitera, baina bai, gure abesti danak, ingoz, euskera utxean, kenduta bat. Dakola zati bat gazteleaz, baina zer, hasieria. Kanta bat, kenduta bestia,